Ni Miren Barrena naiz, hemengoa naiz, eta azkenaldian zirkuan ohikoak diren gorputzaren erabilera espezifiko batzuetatik abiatuz formatu ezberdineko lanak egiten ibili naiz, testuinguru artistiko edo akademikoetan. Gaur egun tesia amaitzen ari naiz, eta tesia bera ere zirko edatu gisa ulertzen dut, idazkera akrobatiko eta gorpuztu batetik idatzi dudana eta nire praktika artistikoan oinarritzen ari naizena. Tabakalerako egoitza Jorge Moneo artista zinegilearekin batera hasitako proiektu batetik abiatu naiz, eta proiektu honetan zirkoko lagunekin batera Errekaleora auzoan elkartu ginen. Eraiki genuen esfera geodesiko handi bat, 5 metro diametrokoa, eta berarekin eszena batzuk antzeztu genituen eta egunean gertatutakoa filmatu genuen Euskarri Fotokimikoan. Eta berez lan hau hasi genuen zinea eta zirkoa bien arteko gurutzaketa bat esploratzeko nahietik. Egoitza honen baliabideak erabili ditut alde batetik proiektu honen soinua lantzeko, eta bestetik estruktura handi honekin zirkoaren inguruan grabatzen jarraitzeko. Erabili dut batez ere kameraren edo nire gorputzaren tripode edo euskarri bezala, ez? Zintzilik, birak ematen edo kulunka grabatzeko. Kontortzio ariketa ezberdinen bidez ere grabaketak egin ditut. Adibidez, kamerak gorputzaren atal ezberdinetan jarriz eta grabatutako espazioa tolestuz. Eta orokorrean gorputzaren formaketa, deformaketa hauen inguruan hausnartu dut zirkoan oso presente daudenak, baina baita ere eguneroko performatibitatean ere ekintza errepikak horren bidez gorputza moldatzen edo eraldatzen zaigunean. Tabakalerako egoitza honek sortzen joan zaizkidan behar tekniko, material, espazialak asetu dizkit. Eta batez ere nire lan prozesua pertsonez inguratu du, ez? Normalean egoitza testuinguruetatik kanpo zaila egiten zaidana eta benetan baloratzen dudana.